Ongi etorri Reino albistegira. Gaurkoen, Isorretako berri eta bitxikeisek zuentzat. Isorreta. San Migueletako Doniela Txazarrarekin zer egin pentsatzen hasi da Aite San Miguel jai batzordea. Aukeren artean, subastara ateratzea izan da aukera bozkatuena. Subasta hura aurtengo San Miguel jaietan egingo da, eta diru zifra handi bat lortzea espero da. Eneko Abasolok 200.000 eurotan ordaintzeko prest dagoela adierazi du. Laixier irratiko zientzialari taldeak txertio berri baterako ikerketak hasi ditu. Antza denez, herrian oso hedatuta dagoen gaixotasuna da denari bai esatea. Pandemia honen biktimak ez dira gai inguruko eskakizunei ez esateko, eta ondorioz, estresatuta sentitzen dira. Txertoaren helburua gaixoei bai esatea albideratzea da. Ni txerto horren zain nago. Isorretako Aite San Miguel jai batzordea 2021erako San Miguel jaiak antolatzen hasi da, eta jai bikoitza ospatuko dutela adierazi dute. Hau da, guztia birritan egingo dela, txapligoak, Donielatzaren igoera, kontzertuak eta baita dantzarien saioak ere. Jai batzordeko kideek adierazi dutenez, herritarrek eskubidea dute 2020an bizi ezin izan zituzten jaiak berreskuratzeko. Izan ere, zenbait herritarrek oposizioa adierazi diote erabakiari, dantzariak birritan ez mesedez. Iurreta plazaratuk adierazi duenez, ekintzak egiten hasi orduko geranioak jarriko dituzte abadetzeko balkoietan. Gazte asanbladako kideek bota dute ideia, eta hauek izango dira egitasmoa aurrera eramango dutenak. Jaurlaritzak berria jaso bezain laster, asanbladako kidei ekosiurtagiri emango diela adierazi du. Gazteen esanetan, gazte etxerik ez, geraniorik gabe. Plazako umeek txilin bat faltan ipuina aurkeztuko dute abadetxean. Ipuin hau plazan jolastean zeudela txilin bat aurkitu ostean sortu zuten. Ipuinean, beraien ustez txilina zein abarketarena den kontatuko dute. Apirilean hasiko dute ipuin kontaketa. Mikel Deuna dantza taldeak dantza berri bat asmatu du. Dantzariek adierazi dutenez, dantza berri hau zazpinangoa dituko da, eta launangoaren antzerako dinamika izango omen du. Dantzariek diotenez, kuarentenak denbora asko eman digu pentsatzeko, eta zailtasun handiagoa eman nahi genion dantzari. Dantza berri honen aurkezpena hurrengo San Migueletan egingo dute. Bueno, eta onarte gaurko berrizek. Datorren hastien gehiago eta eskerrik asko.